Itzultzeko planik sinesterik horrela galduko intzanik. Agur sagar beltzaran edo beilegia, agur betiko ire izarra aurpegia. Izango haize derra baita ederregia, baina ez maitatua ezin alegia. Euke sinestu baina hori du legia. Eta segidan, Junez, beste laurok altxa, mesedez. Kompletan egiteko eskatuko izet, orduan mikrofono hau ere behar baldin bazue, lasai hartu, Bueno, eguraldi ona eta hondartzako plana egin dezue. Kontu eda baino, bakoitzak hondartza modu oso ezberdinen ulertzen dezuela. Eta egun pasa horrek auskalo ze itxura hartukoun. Handik hasita, Danelek udetan pasa nahi du egun osoa. Izan taularen gainen olatu gartzen, izan pedaleo koloko auta, izan igeri, baina hondartza ez da hondartza, bustitzez paldin bagea. Jonek eguzkia hartzen pasa nahi du egun osoa. Hondartza kolorea hartzeko da. Lasai etzanda eta erlaxatzeko lekurik aproposena. Ekik paseoak eman nahi ditu ertzetik, kaletara hor arroka artera joan, hondarretan baloiaken ibili, tontoarena egin, mugitu behintzat, eta hondartzak ematen ditun aukerak baliatu. Hondartza ez da hondartza umena itxez baldin badeu. Eta beinatek egun pasa entzun dunen, nebera bete, garagardo eta sagardokin, eta etorri da eguzkitako sombrilla eta guzti, amaka eta guzti, musikak bur batekin hondartza sozializatzeko baita. Beraz, hondartzan lau hauek, goizen goizetik etorrita, ja bazkal garai inguru hoi, eta ez dakit ze trazatan ibiliko dien. Danelentzat hondartza udetan ibiltzeko da, Jonentzat toaian etzan eta kolore hartzeko, Ekirentzat aktibitateak eginda batez ere umearena egiteko, eta beinatentzat eguzki azpin zerbezak edanez sozializatzeko. Edariaz ni arduratzen naizuk ezkezkatu orgatik. Sombrilla prestatuta hartu dut San Martingo etxolatik. Eta ze ideia txarra zuek ekarri zana onaino. 8 urteko umeak nahiago zuekin etorri baino. Brontzeadorea hartu eta gainera kiloko karga. Behingoz eguzkia irten eta aprobetxatu behar da. Ekin ibili zintezke, gaurko hondartza honetan. 8 urteko umeak ere ibiltzen dira uretan. Nire eskuzabaltasun hori eskertuko zue ara. Txiringitora junta kartera utxik bueltatzen bazara. Eta zergatik ez du ikusten guk parean horko kala. Beinatek gaizki ulertu duta atera du Coca-Cola. Joe, beinat partekatzeko da dena degula doako. Berak 3 bat edaten ditu guk bana edo hartzerako. Bakoitzak berera iten du disfrute eta irria.
Nik gorputza bustitzen dete eta beinatek ez da gia. Edaten ta jaten pasatzea, da gaur... Nire plana da gaur janta edaten pasa nahi detela eguna. Jonkeja asko entzutet baina ez det ikusten bizuma. Orain 12 zerbeza daude, lehen zirenak 13. Bakoitzarentzat launa ditugu danelitotzen bazaigu. Ta bizumanun etengabeko galdera. Lasai gero emango dizute danaren arabera. Naizta espero deten ni hemen egotea zuzentazut. Itxasokot jagoarekin janaikoa izango baitut. Ta eki ikusten det jolasten hor ume baten tankeran. Joeki banik dakitela umek ezin dute edan. Ni horregatik ibiltzen naiz han, ta uraren barrenean. Ez baitzaituzte eta aguantatuko mozkorrak zaudetenean. Ta eki berriz ondartza etorri eta umetxo bat dala. Urten zehar jarrera berdina izan ezpalu bezala. Bi mozkor eta ume bat aizu, haze ume hazela egun, garbi dago bueltako kotxea gaur ere nork emango dun. Ezabiltzaten nire mozkorraz ibilik esatzen hola. Lasai kalimotxoak erdiaino bakarrik du Coca-Cola. Eta neri umea naizela horren bestetan ez bota. Ea norkira bazten dun gero ondar gaztelu borrokan. Danel pozik plisti eta plasta bukatu nahi mela. Nabari da Tolosa aldean kostarik ez dagoela. Gero ondak gaztelu borroka esan dezu ai ja. Guk zerbeza hartuko deguta ekik berrizkas naranja. Ura faltan botatzen duela ja hasi naiz konturatzen. Zergatik ondartzan arkalkola ez duen faltan botatzen. Beinatek berdin egiten du maiz duenen mozkorra biltzen. Bere alena hasten da eta ez da sekula isiltzen. Zuekin atorren azkena da nazkatu naiz ja aizue. Batera eguzkiak adina Denok batera eguzkiak beste erre izan baina uzue. Hainbeste zerbeza edan eta hilea kontzientzia galdu.
Zuzauden egoeran bainat gaur bazpaurik ezapaldu. Bueno, June, atxeden hartzen utzi nau eta altxa. Bueno, Gipuzkoako txapelketarako prestatzen juntzaitezen, bakarka bat. Jarriko inat, txapelketako estilo hortan. 3 bertso kantatzeko eskatuko inat. Vale? Beraz, baten bati iruitze baldin mazaio Junek pentsatzen denbora desente hartzen dula edo, nere kulpe. Bai? Nik eskatu diolako estilo horretan eta modu hortan hartzeko gai hau. Eta honela dio bakarkako gaiak, June. Ez ikusiarena egiteko eskatu dizu. Laugarren mailan nagoni, txikia naiz behar bada, gelako arduraduna, naiz ta hori egia da. Klasean egiten dugu, nahikoa barre algara. Gauzak agintzen dituzte, ta ohituta nago jada. Irakasleak bidali, nauenez egin dut ara. Paper bila abiatu, naiz irakasle gelara. Paper bila abiatu, naiz irakasle gelara. Atea ireki dut ta, galdu dut hanken indarra. Begi pareko gauza honek, galarazi dit iparra. Soinketako ta bioko irakasleena, txarra igual ez dugu izango, hau da dakidan bakarra. Egiten ikusi ditut, daukat onartu beharra. Soinketako ariketa igual ara arraro xamarra. Soinketako ariketa igual arraro xamarra. Ni xokean geratu naiz, dena baitzait desordena. Zuk ez duzu hau ikusi hori esan dit urrena. Ala geratze omen da, onaino hurbiltzen dena. Baina nahiko nahastuta, nola daukadan barrena. Nire burutik hau ezabatu, nahi nukenez bai dena. Nahi gabe ere egingo dut ez ikusiarena. Nahi gabe ere egingo dut ez ikusiarena. Eta segidan altxa Eki eta Jon mesedez. HSMek zeate Jon, Ake eta Eki semea. Jon, Ekiri bikotekideren bat ote dun edo galdetu izan diozun bakoitzen beti erantzun zakarra
eman izandik eta aspaldi galdetu gabe, hau. Baina kontu edek azken boladan etxetik kanpo behin goiegotan egiten dula lo, aldi bakoitzen gainea arrazoi edo aitzeki itxureko arrazoi ezberdin bat ematen dik. Kontu edek gaur gaue ere edo bart gaue ere ez dula, etxen igaro, eta guantxe itzuli dala lo gutxi egindako aurpegiarekin, baino sekulako irriparrearekin. Gaur ere etxetik kanpo hauia ez da hausa, pozik naiz ez da ezten ibiltzeko gauza, bikoteren bat ote edo ote hautsa, esan zein dezu zure itxuraren kausa, esan zein dezu zure itxuraren kausa. Ze bikote zeletxe hori utziara, ni Mikelen etxera joan nintzen bertara, talo gutxi egin dut hori behar bada, ze Mikelen amona sonambuloa da, ze Mikelen amona sonambuloa da. Ai Mikelen etxean ez dagola giro, antzeko aitzakiak jarrita berriro, aldiro. Ekien abil gaizki baizik maitekiro, beraz erantzun zazu galdera berriro, beraz erantzun zazu galdera berriro. Zergatik erantzungo dut hori birritan, deus eginta bazabiltz berriz ikamikan, nik asmo bat banuen etxe horren zitan, ze koltsoi probadore izan nahi dut haunditan, ze koltsoi probadore izan nahi dut haunditan. Horretan jardun leike pozik erraz ez da, baina alare badut aitona den kezka. Txupetoia dakartzu gainera barrezka, etzazu esan amonak ina dela ez da. Etzazu esan amonak ina dela ez da. Ata aitatxo zu etzaitez ez ipini txulo, gure etxean ere bada hainbat zulo, zuk ere badituzu hor bibegizulo, eta sorfan zergatik egiten duzulo, eta sofan zergatik egiten duzulo. Jo, nabaritzen zenik enuen ba uste, detektibe bezala hainbeste bertute. Biokindegu beraz elkarritu puste, nik kontatuko dizut zurearen truke, nik kontatuko dizut zurearen truke. Sekretu bat beste bat ta biontzat lori, ta gure konfiantza jarriko da lodi, baina amari ez esan sekretutxo hori, uste dut etzaiola komeni inori, uste dut etzaiola komeni inori.
Ezin dagitzer horri zauzkatai lekuko, nik bezala dakizkik jada 1000 truko. Honen bidez geran ez jada hain gertuko, nik behintzat ez diotez ezer kontatuko. Nik behintzat ez diotez ezer kontatuko. Isiltasun hori da biontzat aukera, kudeatuko dugu hau biok batera, joan egin behar dut eske tirazera, siesta egitera noa Mikelen etxera, siesta egitera noa Mikelen etxera. Eskerrik asko bioi ez oraindik lo hartu, eta altxa June eta Danel, mesedez. June, etxea sartu orduko ohartu baiz etxen norbait ibili dala. Ik behin ez den leioa irikita uzten da gaur etxeko leioa irikita zeon. Etxen beida hasi eta bapaten logelan soinu arraro bat. Itxuraz ez da inor, baino logelara jun, leio azpin, oia azpin behiatu eta ez, armairu irikita Danel hortxe. Danel armairu barrun lapurtu nahi zitunak esku hartzen zitula. 2022ko, 2023ko eta 2024ko Gipuzkoako eskolarteko txapelak. Bat, bi, ta gero 3, guztia hartu du. Armairua bihurtu da nire apuru. Ez dizut emango hau izan seguru. Bueno, diruaren truk hitz egingo dugu. Larai, lararai, lararai, hitz egingo dugu. Horren bestetan egin diguzu itzala, 8ko txikiagin haundigin bezala. Inoiz ez aldizute irakatsi ala, bizitzan eskuzabal izan behar dala. Karai, lararai, lararai, izan behar dala. Txapelak ez du beti neurtu oini bela. Hau beste baterako utzi dena dela. Inoiz ez aldizute akutsi horrela. Galtzen ere ikasi egin behar dela. Larai, lararai, lararai, egin behar dela. Galtzea ez baitet nik sekula begiko, beraz nere eutxin hainioke tinko. Hau eges aziteken gainera betiko, finalean eginda bipototakitot. Karai, lararai, lararai, bipototakitot. Bada egin bipoto, ta egin ta punto. Hartzeari alare egiozuko, naiz orain 3 txapel dituzun hartuko, Euskal Herrikorik ez duzu aurkituko. Larai, lararai, lararai, duzu aurkituko.
Beraz horrelakorik ez eta aurkituko. Ta hori hartzeari egin behar uko. Baino besterik aizu ez tezu galduko. Nagusia irabazinik hartu ta punto. Garai, lararai, lararai, nik hartu ta punto.